Maria. Donostia Zero Zabor eta Bildu taldeak elkartzen dira errostegiaren aurkako konpromezua berresteko. Donostiko Bilduren izenean, espiral konsumista gainditu eta hondakinen sorkuntzaren murriztea bultzatu behar dugula diogu. Berrerabilpen eta birziklapen sustatzearekin batera. Zero Zabor printzipioa helburua harturik, bilketa selektiboaren alde egiten dugu. Egun erabiltzen diren bilketa sistemen azterketa eta jarraipena egin, eta emaitza honenak ematen dituenaren aldeko jarrera hartuko dugu. Era berean, jendartearen inplikazioa ahalik eta handiena bilatuz, eztabaida soziala bultzatu eta herritarren hitza errespetatuko dugula konpromisoa hartzen dugu. Hori dela eta, Zubietako erraustegiaren eraikuntzari moratoria ezarri behar zaiola aldarrikatzen dugu. Hala bada, erraustegira bideratuko diren hondakinen 80% birziklagarria dela kontuan izanik, Bildu koalizioarekin elkartu eta Donostiako ituna bereizten dugu. Erraustegiaren proiektuaren aurrean 6 urteko moratoria eskatu eta atezatekoaren alde apustu garbia eginez. Maiatzaren 22an erraustegiaren etorkizuna egongo da jokoan. Donostia Zero Zabor herri plataformaren usteko ezin da alternatibaren alde egiteko aukera hau gutxietsi. Hala, dagokigun parada apaletik bada ere, erraustegia bultzatzen duten PNV, PS, PP alderdei boska ukatu eta Zero Zabor helburuz zabor bilketa sailkatuaren alde bozkatzera animatzen ditugu herritarrak.